Ongi etorriak Bilbo Zaharra Forumera, esaten dugun bezala. Gaurko jardunaldi honekin bukatzen ditugu aurtengo klasikoari buruzko jardunaldiak, Martuteneri buruzko jardunaldiak. Otsailean 3 izan ziren, orain 2, guztira 10 hitzaldi, 10 hizlari, eta nik uste 10 hizlariekin novela nahiko ondo jorratuta eta landuta gelditzen dela. Bihar irakurketa, goizeko 8:00 hasita, eta urtero bezala, ez dugu ezer esplikatu behar, zuek ondo ezagutzen duzue formatua izan dezagun. Gaurko gonbidatuak, Urra Palategi eta Laura Mintegi, hauek ere ez dute presentaziorik behar. Laura hemen egon zan hauz besoetakoaren urtean, Ur berriz bai 11 pausoren urtean, eta bai 100 bazkeren urtean. Beraz, ezagunen artean gaude. Nik bai antolatzaile moduan eskerrak eman nahi dizkiet bereziki, zer iruditzen zaiz batzuetan guk geuk ere ez dakigula zer lan eta zer mesede eskatzen diegun idazleek, ez. Kasu honetan, Martuteneren kasuan oso argi gelditu da zer eskatzea idazleei, puntako idazleei eskatzea beste idazle baten liburuaren gainean hitzegitea, eurak berez daukaten lanaz aparte jartzea beste idazle baten liburuaren gainean hitzegitea, eta behar bada oain 10 urte irakurriko zuten, eta oain guk eskatu diegula berriz irakurri behar izatea hori, benetan lana da. Eta, Urren kasuan eta Lauraren kasuan, gozada bat da, eurekin lan egitea, zer lehenengo momentutik, gaina aurpegi txarra jarri beharrean, behar ados eta behar gozik horri buruz hitz egin behar dutelako. Antolatzaileen partetik, bintzat, eskerrak. Eta besterik gabe, gogoa daukate, gogo handia daukate hitz egiteko, beraz, zenbat eta lehenago hasi. Urrek pantalla erabiliko du, beraz, amatatu iko dut. Arratsaldeon guztioi, arratsaldeon Laura, arratsaldeon Pedro. Eta, irakasle ere naizenez, mania profesionala gustatzen zaitala ere pedagogiko batean hastea, eta orduan labur eta hemen zaudetenok behar bada irakurketa urrun daukazuelako edo freskatzeko zenbait elementu eta gero ja hasiko naiz, beraz, Ramon Zaiza pintoriaren Martuteneren ulermenerako, pertsonaien arteko loturei buruzko halako oroimen ariketa bat, novelaren erdian Lin izeneko estatubatuar soziologo gazte bat dago, emakume bat, letrarekin emakume adierazten dut, 30 urte ingurukoa. Gero Martin izeneko euskal idazle bat, izanezkoa noski. Martinen etxearen zati batean bizi da Lin, alokatzen du, halako zati bat, gaineko solairuan dagoena. Eta Martinek garbiki novelaren hasieran sedutzitu nahi luke emakume gazte hori. Martinen bikotekide ohia hor dago ere, ez da etxe horretan bizi, baina egunero hara joaten da, Julia deitzen da, eta ez dira jada bikote, baina Martinen itzultzaile da Julia, eta bestalde laguntzaile, esango genuke, termino nahiko orokor eta lausoa erabiltzeko, eta bikotekide hori
Hor dabil baita ere eguneroia Arri izeneko emakume bat, eta hau Juliaren adiskide bat da, eta Martinen mireslea, idazle gisa miresten du. Eta gero dago Zigor izeneko nerabe bat, mutil gazte bat, Julia eta zendutako eta kide baten sebe nerabea. Beste aldean, beste familia bat edo, beste jende bat dago, Abaitua izeneko ospitaleko ginekologo bat, donostiarra. Eta Martin eta Abaitua ezagunak dira, besterik gabe, ezagunak dira. Eta gero dago Pilar Abaituaren emaztea, hau klinika bateko neurokirurgialaria da, eta baita klinikako fundatzailearen alaba ere. Eta senar emazte dira, oraindik ere, naiz eta beraien arteko harremana nahiko degradatua egon. Gero dago Loiola izeneko bi hauen semea, hau ere nerabea. Horra. Eta azkenik, noski, eta hori da nobelari, novela pizten duena, eta da, Abaitua eta Linen artean zerbait sortzen dela, eta maitale bihurtzen direla. Eta horri buruz mintzo da eleberria besteak beste. Esan nuke eleberriaren bihotza dela edo motorra, edo aitzakia beste guztia kontatu ahal izateko. Horra, besterik gabe, oroit arazten txiki honekin hasi gura nuen, behar bada, pantailan uz dezakegu afitxatuta aipatzen denean eta ez dakit, zer nahiago duzuen. Horren, oso. Halako novela potoloarekin, Zazpirun Orrialdetik gorako novela bat, uste dut benetan gertatzen dela, eta ni horregatik besterik ez bada, esker honekoan atzaio Zaizar Bitoriari eskaini dugu obra mundu bat, oso unibertso aberatsa eta obra oparoa, eta literatur tradizio handienetan badaude halako obra unibertsoak, obra potoloak, eta obra horiek irakurtzeak eskatzen du irakurle baita ere ez edonolakoa. Irakurle bat, setatxua, zalea eta adorea dokana, Zazpirun Orrialde iresteko eta gainera ez beti erresak, eta orduan azken finean irakurleen baitako meritudunen taldetxo bat edo sortzen da, ez? Adibidez, Joycen Ulises irakurri dutenen taldea edo Prousten obra irakurri dutenen taldea, eta euskal literaturan esan dezakegu, Martuteni irakurri dutenen taldea ere dagoela irakurleen baitan, ez? Irakurleen aristokrazia bat. Hori, pentsatzen dut alako obra bat irakurtzea dela abentura bat. Ez da bi egunetan irakurtzen, abentura bat da. Eta horregaitik pentsatu dut forma pixka bat berezia ematean nire gaurko hitzaldi honi, ez da hitzaldi klasiko bat izango da irakurketa eguneroko bat. Zeren noski horako horrak irakurtzeko hilabeteak behar dira. Eta beraz, kronika bat edo egin dut, hilabeteotako irakurketa honen kronika bat. Hasten dena, abenduaren 28an nire urtebetetze egunean. 2021ko abenduaren 28an. Pedro Alberdiren emaila errezibitu dut gaur 59 urte bete ituan egunean. Eta eskatzen dit noski parte hartzea gaurko jardunaldi honetan. Zalantza, lanez lepo nago. Aurra izan dugu urrian eta enioke gurasotzaren zama astundu nahi emazteari halako lan potoloa onartuz. Izan ere, Zazpirun Orrialdetik gorako obra da eta osorik berriro irakurri behar nuke, serioski egiteko. Denboraz justu ikusten dut ere burua, baina gogoa ere badut, handia, erronka ederra delako, eta bestalde horren konpainia honean, gainera. Abenduaren 30, Pedro berriro idatzi dit, eren eguneko mezua galdu ote den beldurriz.
Emaztearekin artean aipatua dut nire duda, animatu egin nau, gonbidapena onartzea. Abenduaren 21. Pedro Ibaiezkoa ematekotan naiz. Baldin eta ekaineko txandan jartzen manau, otsailekora ez bain nintzateke iritsi. Urtarrilaren 20. Hasi naiz azkenean Martutene berrirakurtzen. Kosta zait liburuari oratzea, eta ez bakarrik denbora faltagatik. Halako prosazko ozeano zabal eta sakonean murgiltzeak errespetua ematen. Badakit hilabeteak pasako ditudala apnean Iberika buruz buru liburuarekin. Martutene espetxe bilakatuko zait, eta harreman esklusibora kondenatua nago. Ezingo dut ekainera bitartean beste ezer ganorazkorik irakurri, eta balizko irakurketa galdu horien dolua egin behar dut. Liburuaren alea laster aurkitu dut etxeko liburutegiaren apaletan, baina eskuratu orduko ohartu naiz ez dela praktikoa izango. Bere 909 gramoekin eta tamaina handi sanalarekin ez da edonora eramateko moduko liburukia. E-book bertsioa erosi dut, eta telefono mugikorrean irakurtzen hasi naiz. Word dokumentu bat ireki dut telefonoan bertan liburuaren laburpen detailatua egiteko irakurketan aurrera joan ahala, baita hitzaldirako oharrak bertaratzeko. Urtarrilaren 29. Erronka onartu izanaren arrazoietako bat da badudala jakimina ikusteko zer efektu egingo diran liburuak 10 urte beranduago. 10 urte pasa dira Eleberri argitaratu zenetik eta ez dira debaldetan igaro. Euskal Herriaz, Euskal Arazoaz, Euskal Gatazkaz, Lakosaz, Iban Zalduak esango luken moduan, mintzo da Martutene eta bizi dugun egoera soziopolitiko asko aldatu da, orduz geroztik. Euskal literaturaren paisaia ere guztiz aldatu da. Me Too fenomenoa gertatu da tartean. Eta ni neu ere enaiz duela 10 urteko bera. Labur esateko kontestua guztiz aldatu da. Lehen irakurketaren oroitzapenak garai hartan eragindako emozio eta gogoetak oraindik buruan presente ditu. Eta bigarren irakurketa honekin etengabe gurutzatuko dira. Super Mario Kart bideojokoan posible da lasterketa bat egitea aurreko lasterketa baten irudi transluzidoaren gainetik. Ghost edo mamua deritzo aurreko partidako arrasto transluzido horri. Zure bi autoak, oraingoa eta lehengoa, aldi berean ikusten dituzu pantailan eta aintzinako lasterketaren traiektoria orain hartzen ari zarenarekin erka dezakezu une oro. Halako zerbait gertatzen zait orain niri Martutene berrirakurriz. Bi irakurketa batera egiten ari banintz bezala da, eta aurreko irakurketaren gosta edo mamua daukat beti lerroen artean dantza. Esan dezadan deblauki. 2012ko irakurketak orotariko sentimentu nahasiak sortu zituen nigan. Liburuak liburatu ninduen, maiz, eta narritatu tarteka. Eta ebatzi nuen, ez zela Saizarritoriaren obretan nire kutxuna izango. Gogoratzen naiz, ere, Joseba Gabilondoren urte bat beranduagoko New York Martutene, Euskal postnazionalismoaren utopiaz eta globalizazio neoliberalaren krisiaz izenburupean agerturiko analisi bikaina irakurtzean, pentsatu nuela ez ote zen liburua hobetzen kritikoak egiten zuen irakurketak. Alegia iruditu zitzaidan Martutenek izan beharko zuenaz edo kolektiboki izatea nahiko benuenaz, hots, Saizarritoriaren beste maisu lan bat, mintzo zela Gabilondo, eta behar bada ez liburu errealaz. Gaur egun ere uste dut Gabilondoren irakurketa hura obraren parte bihurtu dela. Obraren eraikuntza amaitzeko erabilitako azken ardia dela. Ezin dela irakurri Martutene Gabilondoren analisia paraleloki irakurri gabe. Butat gisa laburbiltzeko Gabilondo Martuteneren ko-egiletzat daukat. Baina, horrek ez dukentzen duela 10 urte akatsak eta edo ahuleziak ikusten nizkiola liburuari. 2022ko otsailaren 5.
Eleberriari arrankatzea kostatzen zaion moduan, abaituari kostatzen zaion bezala linekiko harremanean implikatzea, niri ere kostatzen ari zait eleberri honekiko harremanean berriro sartzea. Horretarako oztopoetako bat da, bere idazkera eta estiloa etzaizkidala beti egokituak iruditzen mamiari. Honetan, ohartzen ez nire iritzia ez dela gehiegi aldatu. Esaterako, Saizar Vitoriak ez darabil bere betiko euskara. Askotan leporatu izan zaion euskara erlatiboki pobre eta zurrun samar hura, koherentzia miresgarrian dagoena bere pertsonaien jatorriarekin, soziologiarekin, psikologiarekin eta obren asmoarekin. Hemen hiztegi asko zanitzagoa, aberatsagoa erakusten du edo exhibitzen, dialektalismo guztia batzuetan, jatorrismoz betea maiz, baina sinesgarria ote da lako euskara erabiltzea pertsonaia donostiar foto horiek edo mediku batek. Entzun izan dut, Koldo Izagirre izan duela, alboan, Saizar Vitoriak lankide edo laguntzaile idazketaren azken fasean. Ez dakit zenbateraino den egia. Baina egia da beste esku baten presentzia edo nabari dela hemen. Hildo beretik, hornidura estetiko huts eta hutsala dirudi, esaldi askoren luzetasunak, zinezko eta bere baitako motivaziorik gabeak. Esaldi korapelotsuak justifikatuak zeuden 11 pauson, edo bihotz bi, protagonista obsesibo maniakoak baitziren, egiaren bila zebiltzanak memoria historikoan barrena. Hemen, fokalizazioa aldakorra da, eta pertsonaiak oso garbi pentsatzen dituzte gauzak. Mezua zein den une oro daki, bai pertsonaiarena, bai obrarena berarena, ez dirudite zalantzen lanbroan ainguraturiko pertsonaiak. Ondorioz, asko egokiagoa litzatekela iruditzen zait, Gorden Azazu lurpeaneko ipuintzen baitetan erabiltzen den esaldi neurtua, klasikoagoa. Labur biltzen, esaldiaren luzetasunak, haren virtuosismoak, hemen izaera falikoa duela esatera ausartuko nintzateke. Autoreak bere hegemonia literarioa baieztatzeko daukan hibrisa edo neurrigabeko ambizioa erakusten duela dirudi. Euskal idazle alfa dela adierazteko moduan, eta euskal literatur esparru osoa, Iparraldea, Nafarroa eta Bizkaia barne, mendera dezakela esatekoa. Euskara jatorzale eta diversifikatu horrekin. Nobelaren luzera bera ere, bide nagoen, eta oro bat, falikotzat jo daiteke. Euskal novela luzeenetakoaren egile izateko asmotzen. Max Frisch asko aipatu arren, Philip Roth, bezain jori, gordin, misantropo eta virtuoso izateko ambizioa dario, iruditzen zen. 2022ko otsailaren 11. Banoa aurrera irakurketa, pixkara. Baina, gero eta gustura. Erosoa. Azkenean hilin agertu da. Eta hura seduzitzeko Martin idazlearen alegin utxan bezain patetikoak gozagarriak dira. Novela inoiz irakurria ez daukan emazteari historioa kontatzen diot aurrera egin ara. Esaten diot, irrikitan nagoela abaitua eta linen arteko hori benetan hasteko. Pasio sexualaz mintzo naiz, noski. Izan ere, inpresio handia egin zidan liburuaren alderdi horrek lehen irakurtaldian. Zoragarriki idatzitakoa iruditu zitzaidan, guztiz irreagarria eta aldi berean erabat sinesgaitza. Sinesgaitza egin zitzaidan 30 urte inguruko emakume ipar-amerikar eder eta erakargarri horren eta horren jantzia izatea literaturan, horrela maite mintzea gutxienez 20 urte zarragoa den euskal mediku burges batez, bai adintartearen gatik, bai zituzten jatorrien gaitik, ez zitzaidan sinesgarria egiten. Ikusten nion azalpen bakarra, Gabilondok ematen zuen pista alegorikoa zen, alegia, neska amerikarra beste zerbaiten metafora zela. Euskaldun post-abertzaleek globalizazioan parte hartzeko zeukaten desirarena. Eta aitor dezadan, jeloskortasunak ere eragin zuela niran sinesgaitzat edo exageratutzat jotzeko bi pertsonaiak bat besteari lotzen zituen zera sexual zoragarri bezain politikoki inkorrektoa. Emakume bat horrela eskaintzea gizon bati eta ez bakarrik sexualki, nik ez nuen inoiz halakorik bizi izan eta enuen sinetsi nahi gerta zitekeenik, baina izirudien egiazkoa.
nire animoa babesteko pentsatzen nuena zen asmakuntza literario bat izan behar zuela. Fikzio bat, metafora bat, literatura. Hori bai, literatura bikaina. 2022ko otsailaren 18. Konturatzen naiz, egunez eguneko obra honen irakurketa nire bizitzako betebehar profesional naiz familial guztiei ihes egiteko aitzakia ederra bihurtu zaidan. Martuteneren irakurketan aterbetzen naiz, Martin idazlea aterbetzen den bezala bere biblioteka noblean, beste guztiak ikutara bidali nahi dituenean, lanaren aitzakiarekin. Otsailaren 22. Gurutzatzen ditudan lagun edo ezagunekin ere, eleberria komentatzen dut, aipatuz edo aitortuz hitzaldi bat prestatzen ari naizela. Bartzelonan egon berri naiz, tesi baten defentsak eta hango euskaldun birekin hizketan egon gara Martutenez. Tesi ondoko bazkaria. Haiek ere baina batzuk jartzen dizkiote. Alde, erreparoak erreparo, bat gatoz esateko eskala saizarritoriarrean imperfektoa den obra bat munduko idazle gehienen obrak baino gorago kokatzen dela. Komentatzen diet badela zerbait molestatzen nauena eleberritzar honetan. Ambizio totalizanteegia du, nire gustu pertsonalerako. Proiektu literario guztiz zintzoa edo sanoa izateko. Ziurrenik, kritika literarioak eta erakundeek azken hamarkadetan autoreari aitortu dioten aura eta eskaini dioten estatusaren ondorio perversoetako bat da. Saizarritoriak barneratu bide du jendarte euskaldun guztiaren izenean idazteko ambizioa edo kezkagarriagoa dena bete behar. Saizarritoriak berak argitalpenaren garaian egindako adierazpenak ere hori salatzen zuten, alegia, Euskal Herriaren historia hurbilaren errelato orokor bezain alegorikoa eraikitzeko asmoa, eta okerrago dena, xede literarioaren sanotasurarentzat, errelato konsensuala edo konsensuatua egiteko asmoa, aipatzen zuen idazleak prentsaurrekoetan. Martxoaren lehen. Edozein une baliatzen ari naiz novelan aurrera egiteko. Supermerkatuko gutxaren buztanean, eguerdiko bazkalondean ikasleen aurrera itzuli aurretik, emazte animaino lehen lokartzen denetan, ohean bertan, komunean, denboraz eskaz nabil eta utopia bat da sofan jarri eta patxaraz irakurtzea ordu pare batez jarraian. Saizarritoriak bere aldetik denbora hartzen du idazterakoan. Eta astiro, doa, abaitu eta liben maitasun historioa, beste gauza asko tartekatzen direlako. Txit interesgarriak dira, beste gauza edo azpi historio hori guztiak, ekin. Baina aitor dezadan maitasun historioa dela nire motorra. Liburu honetan. Harrigarria zaitzen agikeria sartzen zaidan askotan, euskal arazoaren eta historia politikoaren inguruko garapenen aurrean. Elitzateke ala izan behar, zeren gainera oso ongi idatziak daude, eta gogo eta berritzaileak proposatzen du, Saizarritoriak honen inguruan. Behar bada, ni ere novelak salatzen duen euskal jendearen burgestearen eta despolitizatzearen adibide bat naiz. Entretenimendua behar duen irakurle kontsumitzaile eta infantila. Martin idazlearen miresle edo fana den arru pertsonaia bezala. Prezeski, denboraz gogo eta solteak egin nahi dituzke da. Eleberria luzea da. Baina, luzetasunak eta tarteka galdotasunak badituzte izateko arrazoiak. Justifikazio literarioak, hobeto pentsatuta. Hasteko, denbora behar da novela hau irakurtzeko, eta hori autoreak ongi baliatzen du errealismoz biziarazteko irakurleari maitasun historioaren garapena, bere temporalitatean. Alegia historiak irauten duen denbora behar da gutxi gora bera liburua bere irakurtzeko, zenbait hilabete. Denboraren joana eta honek gure bizitzetan uzten dituen orbainak irudikatzeko asmoak, justifika lezake egin batean eleberriaren luzeran. Bestalde, abaitu eta linen arteko pasioaren dizdira eta intensitatea elirateke berdinak, pasarte horiek ez baleude geldotasun eta luzamenduz, baita pasarte aspergarriz behar bada inguratuak. Uharteak, itsasoa behar du inguruan uarte izateko. Eta erromantze hori uarte bat da. Denbora, halaber,
Burgesiak daukan luxua da. Aintzinaroan ozium zeritzon esaldiaren luxuari eta Martutene zerbait bada Euskaldunen pixkanakako burgestearen kontakizun historikoa da. Gerrak atzean daude, izan daitezen karlista, zibila, alaetari lotua, eta garai epikoak urruntzen ari omen diren une historiko honetan pertsonaia Euskaldun burgestuok denbora daukate aisialdirako, literaturarako, eta noski, burgesiari gelditzen zaion azken abentura existentzial posiblea bizitzen saiatzeko adulterioa. Martxoaren 6. Julia maite dut. Inteligentea delako, zorrotza eta zintzoa delako intelektualki. Martin baino gehiago. Baina narritatzen nau zigorren hezkuntzan erakusten duen soberazko beldur politikoak. Martin eta Julia burgestuak daude. Julia ere bai. Eleberriko pertsonaia guztiak bezalaxe. Eritasun bat pertsonaia guztiak kutsatzen dituen. Eta horrela erakutsi nahi ditu autoreak. Saizarritoriaren provokazio paradoxala, eleberri burges bat idaztean datza. Martutene adulterioaren euskal eleberri burgesa izatea berez da provokazioa. Izan ere burgestasuna baita euskal mundu abertzale ezkertiarraren aurkari estetiko ideologiko ofiziala gutxienez 1950 geroztik. Burgesa epatatzea baldin bazen Mirande, Aresti, Txillardegiren baita ondorengo gehienen erronka kutxuna, hemen ezker abertzalea epatatzea dela Saizarritoriaren asmoa esan beharko litzateke. Saizarritoria gure burgeste kolektiboa muturraren aurrean jartzen digu, eta deserosoa da. Gure kontraesan ideologikoen aurrean jartzen dituelako, gure utzikeria kolektiboaren aurrean. Ze gogorra den mediku ñoñostiar baten adulteriorako sedukzio trikimailu bihurturik ikustea, mendetako gure memoria eta ondari kultural zein identitario osoa. Hainbeste borroka eta sufrimenduren islaren materia baskonika gazi gozoa, neska amerikar gazte batekin oheratzeko tresna bilakatzen da hemen. Folklorearen bertsio heldu eta eguneratua funtsean. Martxoaren 8. Saizarritoriaren handitasunaren edo nagusitasunaren beste arrazoi bat hau da nire ustez. Saizarritoriak euskal esparru literarioko lehiakide gizonek ez bezala bizitzaren aspektu guztiak tratatzen ditu betidan. Bikote harremanak barne, are bikote harremanei lehentasuna emanez. Izan ere, Saizarritoria izan da luzaz bikotea hobetoen mintzatu den euskal idazlea, eta ia bakarra, gizonen artean diote. Gure idazle nagusietako batzuk ez direlarik inoiz gai izan. Spielberg errealizatzaileari ere, horixe falta zaio, zineasta totala izateko. Ez dauka maitasuna eta bikote harremana islatzeko gaitasunik. Beste gauza askotan virtuosoa izanagatik. Bere zinemagaitzak angelu hil hori dauka. Euskal idazle gizonezko gehienen obrek ere bizitzaren dimentsio hori mentsu dute. Kontatu alizateko ordean noski bizi behar da. Eta ez hori bakarrik, baizik eta behar bada ere izan behar da ausardia edo lotxagabekea gauza horiek plazaratzeko, kontatzeko eta behar bada hurbilekoen miseriak begibistan jartzeko. Bada Martinen edo abaituaren birilitate aldarrikapen sintzero bezain zakarretan zerbait gaurko mituren ondorengo kontestu profeministan txit deserosoa bihur daitekeena. Nondik eta nork begira. Misoginiaren eta birilitatearen ikuspegi zaharruno baten ertzean ibiltzeak gaurko idazle gizonezko handienengan joera zabaldua dirudi. Houellebecq, Philip Roth, Saizarritoria bera, male gaze edo begirada arra delakotik diharduten idazleak dira, udari gabe. Baina horrek ez die kentzen narratzeko abilezia eta begiradaren zorroztasun. Taxira igo eta gorbata egiten ari da abaitua eta badu gogoa taxilariari erantzuteko emakume gazte batekin 6 ordu jolasean aritzetik datorrela. Eta horri loturik, harmonian sentitzen da gauarekin.
oso antipatikoa suerta daiteke abaitua horrelako uneetan. Eta horixe da nik eskertzen diodana Saizar Vitoriari. Gizon batzuen egia ez delako edertzen edo makillatzen ahalegintzen. Pertsonaia baten birilismo falokratikoa eta vanitatea erakustea ez da balore horiek babestearen sinonimo. Oroitarazi behar ote da oraindik pertsonaia ez dela narratzailearekin konfunditzen, eta are narratzailea bera ere ez dela autorearekin nahasi behar. Saizar Vitoriak bere pertsonaien egia kontatu nahi digu, ez digu eredu bat erakutsi nahi. Ironia dario bestalde beti Saizar Vitoriaren kontakizunei. Hori onartzeko prest ez dagoen irakurleak hobeluke ez literatura irakurtzea, baizik eta filosofia edo zuzenean moralezko tratatuak. Hobeto sentituko da eta ez dio kalterik egingo literaturari. Ze kurioso, hau hartzen naiz, gaur martxoaren 8 dela. Bagenekien Saizar Vitoria bikote harremanaren baitako esangabeak, harremanaren endekatzea, poztea, igatzea, maisuki narratzen zituela. Baina liburu hau baino lehen ez genekien pasio sexualaz mintza zitekela, eta hori da ziurrenik Martutenen dakarren berekutza handia. Eta nahiko sublimea da nola dagoen kontatua. Besteak beste, bi protagonisten ikuspegiak eta sentipenak batera eskaintzen zaizkigulako, ez bakarrik batera. Martxoaren 14. Zein da irakurlearen tokia Martutenen? Julia eta Harrik Martin idazlea miresten dute, baina ez diote gauza bera eskatzen. Harrik nahi luke Martinek konta dezan berak bizi duen istorioa aireportuko gizon batekin. Juliak aldiz Martini zintzotasuna eskatzen dio euskal arazoa idazterakoan eta ez miserablea izatea sekretu intimoak argitaratzean. Irakurlearen figuraren bi bertsio dira Julia eta Harrik. Liburuaren baitan txertatuak. Julia, mesfidatia, zorrotza, arrazionala, jakintsua, kritikoa da. Eta Harri beriz, entusiasta, inkredulitate suspentsioaren jokoan sartzeko prest dagoena beti, romantz bat gogokoago duena nobel bat baino. Martinek Julia eta Harrirekin duen harremana kontra esankorra da. Bi emakumeek molestatu egiten dute bere zeregin kreatiboan. Denbora galarazten diotelako, idazteko. Eta beraien kezkak askotan erdeinu sartzen ditu. Baina bestalde, bakardadetik ateratzen duten pertsona bakarrak dira. Zutik eusten diotenak, gizaki gisa. Hori da Saizar Vitoriak irakurleekin bide duen harreman zaila. Esana du askotan, berak ez du irakurleen gustuen arabera idazten ez idatzi nahi. Baina nola egin aurrean irakurlerik ez badago. Modu batean ala bestean seduzitu behar dira eta mimatu, minimoki bada ere, alboan edukitzen jarraitzeko. Saizar Vitoriaren egiazko harreman serioa Juliak itxoratzen duen irakurlearekikoa da, jakina, betidanik eta betirako. Baina, aro postmodernoan, Harri bezalako irakurle gero eta gehiago dago, eta merkatuan idazle gisa irauteko hauei ere bazka eman behar zaie. Alde horretatik Martutene bi motatako irakurlei aldi berean hitz egiten alegintzen den eleberria da. Hala Juliei nola Harriei, romantz eta nobel aldi berean, baita meta-romantz eta meta-nobel ere, nola ez. Ohargarria da hemen Julia dela, eta ez Martin, espero zitekeenez, pertsonaia eta narratzaile fokalizatzaile nagusia. Eta aldaketa nabarmena da hori aurreko obra batekiko bihotz bi. Antzeko pertsonaiak ziren, antzeko bikotea. Bere buruari eta bere zilborrari begira bizi den idazle gizonezkoa dinosauro figura bat bezala agertzen da Martuten. Bukatzera eta desagertzera doan espeziea. Juliaren esku geratzen da euskal literaturaren etorkizuna liburuaren amaieran. Hots, irakurlearen ikuspegia kontuan hartzetik abiatuz. Modu inteligente, zorrotz eta kritikoan idatziko duen norbaiten esku. Garai berrietako idazlea, emakume, jakintsua eta zorrotza izango da, edo ez da izango. Azken 10 urteotako euskal literaturaren bilakaerak Saizar Vitoriaren profezia betetzen ari dela frogatzen du. Apirilaren 2. Medikuarenean nago,
orkatilaren radiografia bat egin behar duen semearekin itxoin gero. Futbolean harikuz bihurdura bat egin bide du. Mugikorrean irakurtze jarraitzen dut baita ohar hauek idazten. Abaitua ospitalean ari da, medikuntza publikoan hortaz. Aldiz Pilar klinika pribatu baten jabe den familiakoa da. Eta literaturaren metafora garbia da medikuntza Martutenen. Literatura zer daba, arimaren penak sendatzeko zer bat. Idazlearenak lehenik eta posible bada, zenbat? Idazlearenak lehenik eta posible bada irakurleenak edota komunitate linguistiko oso batenak ere. Abaituak Pilarrekin duen harremana, Saizar Vitoriak euskal esparru literarioarekin duenaren irudi bat da. Saizar Vitoria literatura unibertsalaren izenean ari da, idealismoz. Ia zerbitzu publikoa bailitzan berez eregina. Esparru literario euskalduna bertzalea aldiz bere interes pribatuak, alegia nazionalak, defenditzen ari da, pragmatismoz eta bizirauteko asmoz. Publikoa versus pribatua, bien arteko harremana korapilatxua da, no se. Batzuetan batera daitezke, berain helburua, estetzutan nekezago. Maiatzaren 4, Zelin idazlearen ger ineditoa kaleratu berri du Galimar etxean, irakurtzeko gogo itzera. Baina ez, Martutenerekin nabi, endredatua. Linek abaituari entzun nahi lioke maitasun adierazpen bat. Horren esperoan pasatzen du eleberri osoa. Martutenek ere hori entzun nahi luken igandi, maite dudala. Baina ez diot esango, abaituak bezala jokatuko dut eleberri honekiko. Asko gozarazten nauen arren, izugarri batzuetan, edo unkitzen nauen arren. Hala nola Peruar emakumearen erditzearen pasarte zoragarrian, Sagastizabal baserrian. Malkoak atera dizkidate horri horiek. Abaituak bere ohiko konbikzio profesionalen aurka, Linen argudioak aintzat hartu eta bapatean ospitaleko arau guztiak urratuko ditu bere karrera arriskuan utziz emakume Peruar batiaren gizon euskaldunaren baserrian erditzen lagunduz. Eta Lini deituko dio erditzearen unean laguntza eman diezaion. Ezin hobeto idatzia dago pasarte osoa, magikoa da. Eta binen abar finezia handiz erakusten digu, esan gabe, nola abaituak Lini maite duela aitortzen dio. Ez hitzez, baizik eta ekintzaz. Eta, amaitu beharko dut, beraz, gutxi bat azaitea esan. Ekainaren bata, egun batzuk. Kasi bukatu dut, ekainaren bata. Duela egun batzuk. Abaitua Martinen etxera hurbiltzen da. Bizitako pasioaren eszenatokira, eleberriaren bukaera. Lin bisitatzera doa, Pilarrek ari egindako ebakuntza zitalaren ondotik. Linek besarkatu egiten du, eskuzabaltasun amaigabez. Abaitua ez da gai bizitzaren biribilgunean beste irtera bat hartzeko. Pilarren irterati joango da, beti lez. Unkitu egiten nago estenak, amorrarazten eta nostalgiko bihurtzen. Zer esan abaitua eta Linen artekoaz. Nire nobelarekiko beste erreparo guztiak antzearazten dizkidala. Bigarren irakurraldi honetan ere, bi maitalen arteko harremanaren kontakizunak. Pasioaren kontakizunaren zehaztasunak, egiazkotasunak, literarioki impresionatu naute. Eta Linen pertsonaiak unkitu egin hau, berezik. Abaituari belarrondokoak emateko gogoa izan dut, behin eta berriro. Abaitua, bide taloetan zein irtera hartu ez dakien gizona. Pilar eta Julia ere pertsonaia bikainak dira. Oso ongi datua. Bestalde, lehen irakurraldian ez bezala, sinesgarria egin zait guztiz loga ferpa, bere aspektu guztietan. Errealegia, akaso, egiantzekotasunaren kalterako ia. Egiazko egia dirudite xetasun guztiek asmatuak izateko. Eta horrek paradoksalki kalte egin liezaioke egiantzekotasun literarioari. Nire gaurko emazteak esan hori didanez, oraindik lehen ezkontzak nengoela irakurri bainuen Martutenen 2012an, ez da fikziorik existitzen, dena da egia ere berrietan. Dena, idazleok bizi duzuena baino ez duzue kontatzen. Emazteak dioena egia bada, Saizar Vitoriak bizipen ederrak ditu. Izan ditu. Opa diot ez bizitzea egiazko Lin galdu baten nostalgiarekin.
Hitz hauek idazten ari naizela, emazteak smartphonea erauzi berri dit estiki eskuetatik eta bere gana erakarri argia itzaltzeko tenori da. Ekainaren 5. Berbatsuegia izan arren Martutene objektu mutua da. Gure beharra du bere esanahia eskuratzeko. Guri begira dagoen Rorschach'en test proiektibo erraldoi bat da. Bere baitan guk zer ikusiko zai dagoena. Guri dagokigu Martutene artefaktuaren zentzua eraikitzea gaur eta bihar, behin eta berriro. Gure irakurle desirak eta plazerrak bizirik diraute. Arratsaldeon, lehenago antolatzailei zorionak eman, antolatu dituzten hitzaldi hauengatik eta eskerrak ere bai gonbidatu izateagatik. Gauza asko eta denbora gutxi orduan harira joango naiz. Gai asko dago Martutenen eta nik bi aukeratu ditut horren gainean hausnarketa egiteko. Lehenengo gaia da pertsonaia nagusiek bizi eta deskribatu egiten duten egoera soziopolitikoaz daukaten percepzioaz hitz egitea. Nola perzibitzen duten egoera soziopolitikoa. Eta bigarrena da, pertsonaiek zen nolako percepzioa daukaten gizon eta emakumeen harremanen gainean. Lehenengoari helduta oso presente dago Zeizarbiteraren novela guztietan, Ene Jesus eta Zita, Metro, Noski, eta azkenengoraino oso presente dago egoera soziopolitikoa. Eta argi dago pertsonaiei mina ematen diela herriak. Mina ematen die izandako gerrak, gerren ondorioak, diktaduraren ondorengo errepresio urteak, eta baita ere geroko gatazka politikoak eta gatazka horrek izan dituen eragindako bortizkeriak. Askotan, pertsonaia hauek bizi egiten dute gatazka politikoa hitz batzuk erabilita. Traidore, sentitzen dira, armak ezartzeagatik, errudun, sentitzen dira, koldar jokatu dutelako, egoera politiko horren aurrean, uste dute erredimituak izan behar direla, pekatua egin dutelako, eta hor ere pekatua da gehiago omisioagatik, jarduteagatik baino, ez egiteagatik, eta horre ikusten dugu moral judio-kristauan ez eta apaiztegitik pasatu ez, eta gero askotan ikusten da nola aukeratzen duten isiltasuna. Heroiaren eta terroristaren artean aukeratu beharko balute, pertsonaia hauek heroia aukeratzen dute, martiria. Inkluso orrialde batean, eta 11. orrialdean, hain zuzen ere zigorren inguruan hitz egiten ari direla esaten dute. Ideal noble batengatik bizitza emateko prest zeuden horiek heroiak izan zirela. Beraz, alde batetik bai sentitzen dute borroka armatuarekiko gerra batetik, baina beste alde batetik oso ondo ulertzen dute borrokalarien jarduera eta ulermena adierazten dute borrokalari horiekiko. Belaunaldi honetako lan askotan, belaunaldi osoan, eta Zeizarbiteren lanetan bereziki, antzematen da ezin egona, eta batez ere barne borroka intimoa. Eta barne gatazka hori askotan irudikatu izan da bi anaien metaforarekin. Aipatuko duten dago liburu bat, Joseba Zulaikarena, Enemigos no hay enemigo, hain zuzen ere titulu hori ere hitzeri hartzen dio, aspaldiko liburua, eta hor bi anaia agertzen dira, Carlos eta Martin, bata da etaren biktima, eta bestea da heroi abertzale bat. Baina metafora hori ikusi egiten dugu ere euskal literaturaren beste liburuetan, esate baterako bi anai liburuan, berriro ere ikusten ditugu bi anaia, Daniel eta Paulo. Daniel bihurria da, gaiztotsua da,
mina egiten du, eta aite historian dagoenean Paul hori esaten dio, ni faltan izenean hartu kargu zure nahiarena. Eta ez da zegoen errua, literalki esaten du. Gainera, Daniel, ez da terraje txarrekoa, gizarajo bat da. Aite hildakoan Pauloren ardura da zer egin behar dut nahiarekin. Badakit, bihurria dela, badakit, gaiztotsua dela, badakit, mina egiten duela. Baina salatu behar dut, anaia odolberekoa da, anaia etxekoa da. Ezin dut salatu. Beraz, metafora hori bi anaien artekoa Euskal Herriaren egoera soziopolitikoa adierazteko askotan ikusten du. Hau da, egoera baten aurrean bi jokaera politiko diferente daudela, baina ezin batak besteari aurre egin hain zuzen ere biak odol berekoak eta etxe berekoak direlako. Zer egiten dute orokorrean, zer egin izan dute idazleek egoera honen aurrean? Eta hemen belaunaldika egingo dute azterketa bat. Hasiko naiz 70. belaunaldiarekin, hain zuzen ere, Zeizar Bitoriaren belaunaldiarekin, eta ikusiko dugu nola jokatu duten egoera honen aurrean. Hau da, hauek dira etaren sorreraren garaikideak, beraiek erabaki behar izan zuten, etan sartu ala ez, batzu sartu ziren, beste batzu ez, ulergarri ikusten dute, etaren borroka, hasiera batean, gero kritiko bihurtzen dira, eta kontuan hartu behar dugu, gatazka omnipresentea dela gizartean, angustia eragiten du, interpelatu egiten gaitu guztiok, zergatiak eta erantzunak eskatzen ditu, mina ematen du, alderik alde zeharkatzen gaitu guztiok, eta ezin egon etiko bat zorrarazten du. Nola jokatzen dute belaunaldi horretako idazleek, hau da, 70. belaunaldiko idazleek, nola jokatzen dute ezin egon horren aurrean. Zer nolako erreazioak dituzte. Danetariko erreazioak ikusten ditugu, eta ez bakarrik kanpoan gelditu ziren idazle horien artean, baita ere militantza politiko abertzale agerikoa izan zuten idazlen artean. Nik 10-12 jokabide diferente identifikatu ditut literaturan gatazka politikoarekiko. Jokabide bat izan da, esate baterako Erdi Aroan kokatzea novela. Orduko gatazkak urrun daude, eta ez da beharrezkoa posizionamentu argi bat egitea. Esate baterako, aipatuko ditut novelak, kasu guztietarako, esate baterako Otxopetxe edo Poliedroaren Ostoak. Beste baliabide bat, beste iesbide bat izan da novela kokatzea Haurtzaroan. Haurtzaroan azken finean gatazka hor dago, baina zuk ez dozu erabaki behar horren gainean. Zuk ez dozu zure burua posizionatu behar. Esate baterako kolosale izango da. Iraganean ere kolokatu izan dira novelak. Abuztuaren 15ko Bazkalondoa. Edo geografia imaginarioak sortu dira. Mundu guztiak daki Makondo Kolombia dela, baina Makondori buruz hitz egiten duzunean, ez duzu hitz egin behar Kolombiako egoera politikoaren gainean, drogaren gainean edo karterren gainean. Beraz, geografia imaginarioa izan da beste iesbide bat saihesteko novelan, literaturan idaztea borroka politikoaz. Ironia izan da beste irtenbide bat, hau da, trufa egitea egoeraz, esate baterako Agirrezarraren kartzelaldi berriak. Edo subjetibitatean babestu, esate baterako Koaderno Gorria. Batzuetan egon da objektibizatzeko ahalegina eta egoera kontatzeko ahalik eta objektiboen eta kanpotik esate baterako zorion perfektua. Edo ekidistantzia hartu. Hau da, bai gaiztoa da, lehen esan dugu moduan, baina etxekoa da. Maite dugu, esate baterako arrainak ura baino. Batzuetan begirada korala, anitza,
erabili izan da, esate baterako 100 metro. Fondoko paisaia izan da borroka hor zegoen, baina ustez zeukan inzidentzia argia zuzena kontatzen ari zen historioan, eta ezer esateko nire novela bat ipatuko dut, Nerea eta biok, guztiok, ihes bidetara jo izan dugu. Edo ihes egitea eta atzerrira jotzea, inkluso idazteari ustea, esate baterako Adanen poema amaigabea. Hau da, borroka armatuak euskal literaturan izan duen eragina ez da izan horren beste kontatu denagatik, baizik eta ez kontatzeagatik bilatu izan diren irtenbide edo saihesbide puntualak. Hain zuzen ere, aurrez aurre ez egiteko errealitate hori. Urrengo belaunaldietarako egoera ezberdina izan zen, planteamentua ezen honezkero ia idazle horiek etaren barruan sartu behar ziren ala ez, baizik eta nola jardungo zuten eremu publikoan jakinda lurralde neutrorik ez zegoela. Eta jakinda hirugarren bide guztiek porrot egin zutela. Denborarekin, lehenago edo beranduago, egindako lubaki horren alde batera edo bestera jauzi behar zen, egunez egunero irratia piztu eta beste ekintza bat egon zela jakin eta gero. Zer nolako jokaera edo zer nolako ihesbide edo portaera izan zuten idazlek egoera horren aurrean. Hor dago zuzen ere, Iban Zalduak ere, lakosa esateaz aparte gero komentatuko dut, berak editu zuen tropelaren belaunaldia. Oso urte latzak izan ziren, 83-tik, 86-ra, idazlen egoera eskizofrenikoa zen, alde batetik zeukaten beraien sormenaren errealitatea, eta bestalde batetik bizitza politikoaren arteko interferentzia. Hau da, sormen lana eta agerraldi publikoa, hau da, eremu publikoan agertu beharra, eskizofrenikoa bihurtzen zen idazle askorentzat. Gatazka, armatua edo lakosa, hain zuzen Iban Zalduak izendatu zuenean presente zegoen etengabe eta gizartea zuri-beltzezkoa zen. Hau da, edo nirekin, edo nire kontra. Eta hori gertatzen zen, ez bakarrik idazlen artean, argitaletzen artean ere bai. Eta garai horretan, urte horietan izan ziren zuzen ere, literaturaren eremuan gertatu ziren eztabaida literario latzenak eta krudelenak. Teoriaz hitz egiten zen etikaz eta estetikaz, hau da, etika, edo engaiamentua eta estetika, edo la literarioan edertasuna, baina gero praktikan beste zerbait buruz hitz egiten ari zen. Hau da, nola posizionatu egoera politiko horren aurrean. Eztabaidatu egiten zen, ia idazlea gizartean sortzaile hutsa zen edo intelektual baten funtzioa bete behar zuen. Bere lana idaztea zen besterik gabe edo bere lanea zen posizio hartzea gizartean. Eztabaidatu egiten zen, ia gatazka bera agertu behar zen gai moduan lan literarioan ala ez. Eta garai hartan kritikak egin izan ziren, kritikak ad hominem, nik esango nuke kasu batzuetan ere ad mulieren, hain zuzen ere, ez zuketelako zer ikusirik idazleen lan literarioarekin, baizik eta idazleen posizionamentu politikoarekin edo emakume hutsa izateagatik. Egia esan, ezakit nola nabilen, dagoenaz, beste gaia falta zen. Eta gero etorri zen belaunaldi mediatikoa, Erasmus belaunaldia deitu izan dena. Askoz ere pragmatikoagoa, hauek ez dute sentitu izan posizionamentu hartu beharra beraien literatura, lehenik eta behin jaio zirenean eta sortu zenean markatu jaio gabeak zirelako eta berun urteetan umeak zirelako. Garai honetan eta bakarrik garai honetan izan zen posible idaztea twist bezalako novela bat. Lehenago ezinezko izango zen. Eta azkenengo belaunaldiek ez du ematen gatazkaz edo lakosaz idazteko behar izan handirik sentitzen dutenik. Hari noa bigarren gaiarekin. Zer nolako pertzepzioa dute pertsonaiek emakumekiko harremanaz.
Martutene da novela erreka, afluentez osatu edo elikatu egiten dena, eta hor meandro horietan navegatzea oso interesantea da. Batez ere, etengabe topo egiten dugulako edo hor dagoelako pertsonaia maskulinoek emakumeekin daukaten harremana. Eta harreman mingarria da. Nik esango nuke, eta hori bigarren irakurketaren azkenengo 20. orrialdetan topatu dut, harreman incestuosoa. Hau da, umetan euki ez duten ama baten maitasunaren eskale dira. Maitalekin bilatzen dute ama batek emanezien maitasuna, goze dira. Eta batzuetan, fereka hori edo maitasun hori jasotzen dutenean, ez dute amaitzen sinisten merezi dutenik maitasun hori. Gizonezkoak erabe dira, emakumearekiko, miresmena sentitzen dute, gelura, beldurra, gutxizpen sentimentua, baina indarge sentitzen dira emakumeen aurrean. Guztiz ahul, patetiko, inseguro, dudati, eta nik esango nuke ez dakitela emakumeak maitatzen, heldu batek maitatu lezaken bezala. Harremana da dependentzia, beharrizana eta obsesioa. Eta sexua ez da maitasunerako bidea. Hau da, saiatzen dira maitasunera heltzen sexuaren bidez, baina ez dute amaitzen lortzen maitasun egoera heldu batera heltzen sexuaren bidez. Oso interesantea da, ez zuzen ere, egilearen beste novela batean dagoen kasua, Rosetiren obsesioa, esate baterako. Rosetiren obsesioa, hau idala laburra, eta gomendagarria. Hitz egiten da, egiatan existitu zen Dante Gabriel Rossetti poeta eta pintorearen gainean. Poeta hau eskondu zen emakume batekin, ezagutu eta 10 urtera, eta eskondu eta 2 urtera hil egin zen. Eta lurperatu zutenean emaztea, beraren poemak lurperatu zituen emaztearen zerraldoan. Baina handik urte batzutara errekuperatu nahi izan zituen poema horiek, balioa ikusten ziotelako zien poemei, eta orduan lortu zuen emaztea deseortzea eta poemak errekuperatu eta argitaratu. Rosetiren obsesioa novelan ikusten da nola idazle batek garai batean eduki zuen maitale baten baginean sartu zituen poema batzuk. Eta handik urte batzutara, maitale horrekin ez zegoela, pentsatu zuen poema horiek oso baliagarriak izango zitzizkiola beste emakume bat konkistatzeko. Eta orduan, ahalegin guztia egiten du, aintzinako maitalearen gana joaten eta mesedez eskatzen poema horiek itzultzeko baginean sartu zizkionak. Oso interesantea da novela hori hain zuzen ere hor agertzen diren klabeak Martutenen ere ikusten direlako. Hau da, maginaren magia eta misterioa. Alde batetik erakargarria da, baina beste alde batetik mehatzatzailea. Niri gogorarazi dit Lacan psikoanalistak maginaren irudi bat egiten duenean, egiten du magina hortz duna, aginak hortzak ditu. Eta hori kultura askotako lehendetan agertzen da halako magina bat, hain zuzen ere, gizonezkoen mito beldurrezkoa da, kastratua izateko beldurragatik eta beldurratarikoagatik, eta Lacanek agertzen du marrazo bat balitz bezala. Martutenen ginekologoa da, Iñaki Abitua. Eta momentu batean, esaten du, pertsonaia batek esaten du, irudipena dauka emakumeak ez daudela bertako gizonez oso posik. Orokorrean, baldarrak eta arruntak gertatzen zaizkiela. Hau da, Martutenen agertzen den ideia eta emakumeek idatzitako novela askotan agertzen den ideia bera da emakumeen insatisfakzioa. Zergatik aipatzen dut hau guztia eta maginarena. Orain, oso hori noan ez, intuizioa daukat oso deskonexio handia, nezela lotzen hori esan dudana denborak ez dututa. Baina, zaiatuko nazoren azalden zergatik azaldu dut kulturetako irudi edo mito beldurrezko hori eta Rossetti eta Martutenen.
Martutenen ikusten da emakumeek insatisfazioa sentitzen dutela. Hau da, ez daude asebetetan. Gizonezkoek ez diete betetzen beraiek daukaten espektatiba, maitasunarekiko. Sentitzen dute, gizonezkoek egin ahalak eginda ere, emakume horiek ez dutela lortzen satisfazio amorosoa sentitzea. Lakanek, horren aurrean, berak ere esaten zuen emakumeen espektatiba infinitua dela, berak jakin nahi izan zuen nondik zetorkien emakumei infinitotasun hori maitasunarekiko. Eta berak ondorioztatu zuen, berak atera zuen konklusioa izan zen orgasmoa zela infinitua. Oda, emakumeak multiorgasmikoak direnez, orduan ez dagoela gizonik, emakume bat asebete dezakenik. Eta horregatik, margosten zuen, magina hori, marrazo baten moduan, hortz askorekin, irudikatzeko emakumeen asebete ezintasuna. Nik beste teoria badaukat, eta nire nago bate adoz, Lakanen azalpen horrekin, egia da, emakume femeninoetan ikusi egiten dela insatisfazio hori, eta ikusi egiten dela espektatiba ez dela betetzen, baina nire ustez, baldin badaukat emakumeek espektatiba hori asebete gabe ez da orgasmoagatik, baizik eta dauden egituran, oda, estrukturan, tokatu zaien espazioa, dalako utzi zaiena. Hau da, Lakanek aipatzen du bata eta bia. Bata da espazio maskulinoa, estruktura gizonezkoak eratu du, eta gero dago beste espazio bat bia deitzen dena, eta da emakumeari dagokiona. Orduan, inoiz ez da izango emakume bat, inoiz ez du sentituko asebeteta dagoenik, estruktura horretan betetzen duen lekua, betetzen duen bitartean. Eta emakume estruktura, emakume subjektu bihurtu arte, inoiz ez du sentituko bere espektatiba betetzen denik. Psikoanaliziaren terminoetan sartzen naiz, ez dakit harrapatzeko erreza den, ulertzen dut ez dela simplea, baina nire enkajatzen dit guztia. Enkajatzen dit oso argi. Alde batetik, bai ikusten dudalako konstante hori novela guztietan, edozein jasota ere, emakumeek beti sentituko dutelako ez zaiela ematen beraiek eman beste. Ez dutela jasotzen, maitasunean eremuan, beraiek eman beste. Ez direla gai gizonezkoak guztiz betetzeko beraien insatisfazio amorosoa. Lakanek eraman zuen hori sexuaren eremura. Eta eraman zuen hori esatera, emakumeak multiorgasmikoak direnez, imposiblea da, infinitoak dira. Ez dago betetzerik. Nik aldiz, eta apoiatuta Alan Badiou eta bera bezalako filosofoetan, eta buelta batzuk eman da kontuari, konturatzen naiz, posible balitz egiturari buelta ematea, eta ez egotea dagoen espazio banaketa hori, ez balitz egitura maskulinoa, eta egitura hori paretariagoa balitz, eta beste modukoa, orduan ikusiko genuke benetan nondi datorren emakumeen insatisfazioa. Ia orgasmotik datorren edo beste nonbaitetik. Eta guztiz seguro nago arazoa dala hain zuzen ere emakumeari egokitu zaioen espazio hori estrukturan. Adibide bat epineko dut, eta honekin amaituko dut, ez dela luzera joango da. Adibide bat epineko dut beste eremu batekin, eta uste dut errezago izango dela ulertzeko.
langileek daukaten pertzepzioa da, nahiz eta enpresarioak eman 8 orduko ordutegia edo soldata igoera, edo beti edukiko duten pertzepzioa ez nahikoa dela egitura horretan enpresak ematen diena beraien lana errekonozitzeko. Enpresarioak beti edukiko duen pertzepzioa da, hau ematen duzula eta beste hau eskatuko dizute. Eta orain gainera opor ordainduak, eta orain nahi izango dute lehenago ateratzea, eta orain eskatuko dute telelana, eta orain, inoiz ez daude hasi, inoiz ez dira konformatuko. Eta langileen jarrera aldiz da, inoiz ez da lanikoa, ze, hain zuzen ere, egokitu zaien lekua, estrukturan, beti da menpeko. Beti da, bigarren mailako. Posiblea litzateke noizbait, azebeteta sentitzea langileak egitura horretan? Ez. Ez da posiblea. Ze beti izango dira menpeko. Egitura ez dago eginda langileen behar izanetara zuzenduta. Egitura dago eginda enpresarioaren modutara. Txekin dezagun sistema kapitalista. Beste sistema bat eratuko balitz, estruktura hori bata eta bia desegingo balira, orduan ikusiko genuke ia asegarriak diren langileen eskaerak eta ia posiblea den ez sentitzean menpekotasun egoera hori. Baina egitura hori dagoen bitartean, beti langileak sentituko du merezi baino gutxiago ematen zaiola, eta enpresarioak sentituko du nahi baino gehiago ematen ari dela. Generotara ekarrita, eta hori da Lakanen adierazi nahi dudana, egitura dagoen moduan ezinezkoa da asebetetzea emakume horrek egitura horretan daukan espektatiba, hain zuzen ere emakume estrukturala delako. Ez da emakume subjektu. Ez da erabakimena duen emakumea. Horregatik, errazi egiten dit, oso serio hartzen dut, baina erakurtzen dudanean multiorgasmoari egotzi nahi zaiola emakumeen insatisfazioa iruditzen zait, benetan ez zaiola heltzen benetako kontuari. Eta benetako kontua da zen nolako lekua betetzen duen emakumeak egituran. Bueltatuta martutenera eta amaitzeko konstante handia da, zuzen emakume guztiek novelan sentitzen duten insatisfazioa. Batek ere ez du sentitzen jasotzen duenik merezi beste. Eta batez ere ez duela jasotzen ematen duen beste. Beti ematen dutela gehiago jasoko dutena baina. Eta hori konstante argia da, emakumeek idatzetako nobeletan, eta martutenen ere baiz askotan, nahiz eta puntu batzutan eta diskutitu barko genen oso interesante ere du zait, aipatu duzune novela Jalikoa eta Macho Alfa eta, baina aldiz nik batzutan bai ikusi dut, zerbitoriaren nobeletan oso begirada femeninoa, oso begirada femeninoa duela, hau da, badala gai emakumeen arimatik idazteko. Miretzi egiten du Flaubert, ni neu ere idazlea naiz Flaubert irakurri nuelako, argi eta garbi, eta Flaubertek esan zuen badamo barizenua, ni naiz. Hau da, Cesar Vitoria bera da Lin, bera da Julia, bera da Pilar, eta gai da emakumeen begiretatik idazten, eta oso ondo deskribatzen duen satisfazioa. Eta, nire aldetik besterik ez barkatu, gauza gehiegi esan egin denbora gauden.
galderarik ez badago, Lauraren azken hausnarketarik utziritz, galdetu gurari dutzoke, eta urreri bebai, ia Laurak hasi duen bide horreri testu biak gustatzeko posibilitate horreri, falozentrismoa eta emakumeak lekuzkanpo egotea, baina era berean Ramone haien ezin egon edo antxietate hori irudikatze horren arteko erlazioari sakondu aldo zuen edo bueno, ez da galdera bat, gonbidatu bat, urri estudio danean asko interesatu zait, hori ere ikusten dut. Zuk esan duzuna nik ikusten dut, hau da, badago alde batetik asmo globalizatzaile bat, eta badago oso ikuspegi falikoa eta oso maskulinoa, baina nik uste dut idazle moduan jakin izan duela sartzen, bizitzen, pertsonaia batzuetan eta besteetan ere bai. Hau da, nik uste dut gizon moduan eta esan duzu guztia hala da, pasarte hori tasierena eta beste asko, hau da, dira gizonezko batzuk arro daudenak, beraien harremanarekiko, emakumekiko daukaten harremanarekin, gainera autoestima handia sentitzen dute ikusita, gaztetxo askar eta amerikar bat maitemindu daitekela, baina gero, ez du asmatzen, ez du sinisten guztiz, maite duen, ez du sinisten, ezin du sinistu, eta hasieran pentsatzen duzu, azalean erditzen bazara esaten duzu, ez du sinisten, zuk esan duzu moduan, irrealitate punto badauka, eta zuzuk ere aipatu duzu, nola sinistuko dut alako gazte bat egon daitekenik maite mendutan irekin. Baina nik uste sakona badala hori. Sakona badala ze uste dut ez duela sinisten benetan ez duelako uste maitatu izan daitekenik. Ez du sinisten inork maite dezakenik, bera. Eta orduan, urrunago joan da, ikusten duzu, eta zergatik dauka inseguritate hori, alde batetik, horrek ez du eramaten emakumeak gorrotatzera. Eramaten du emakumeak mirestera. Eta beti emakumeak aldi berean altare batean, baina aldi batean gutxietzi ere bai. Ematen du mirestu egiten dituela, baina gero ez ditu aintzat hartzen askotarako. Hau gauza serioak dira, ez dira seguretzako gauzak. Hau dira gizonen gauzak, ez? Gauza serioak dira eta zu esartunean. Eta ambivalentzia hori eta kontrasan hori guztiak zergatik nondik datozen. Eta orduan, uste dut, guztio dauzkagun gure traumak eta, nola gauden trokelatuta munduari begiratzeko, gure hautzaroan trokelatu gaituzte, eta orduan trokel horrek egiten duena da, hain zuzen ere beti mota berbereko pertsonak bilatzea maitatzeko, inkluso kaltegarriak badira, inkluso tratu txarrak badaude, eta emakume batzuek tratu txarrak esan dituztenak mota bereko gizon batekin enamaratzen dira berriro, eta ez, bararite, gizon horrek txarko tratatuko ditu, baina trokelatuta daude ja beraren afektibitatean, eta orduan alako sentitzen dira erakarrita edo maite minduta alako motarekin. Gure trokel hori, hautzaroan egiten den trokel hori, gurasoekiko harremanak eragiten du. Aita eta amarekiko harremanak. Eta ikusten da pertsonaia horrek, konkretuki Martinen pertsonaiak amarekin ikizuen harremana izan zela hotza ez urrengoa, urruna, maitasunik gareko. Ez du jasu inoiz maitasuna eta orain emakume gazte eta eder batek izaten duenean maite zaitut, ez du sinisten. Ez du sinisten, baina ez du sinisten ez duelako uste maitasun objektua izan daiteke. Eta ni berean, urrek esan duena, nik ere ikusten dut hori, hala da. Guzti zadoz nago. Hori, bada novela falikoa. Bada oso piramidala da, estrukturala da. Ez
estrukturala aipatu berri dudan zentzu honetan, estruktura gizonezkoek egindako estrukturala. Orduan, eta abarkatu nahi izatea, eta esplikatu nahi izatea guztia, baina esango genuke, hori, oinarria areazkoa dela, eta egitura hori oinarri gabekoa dela, oinarri sendori gabekoa. Zer gizonezko horiek ez dira helduak maitasunean. Pertsonaiak. Gai berari heltzeko eta benetan izugarri interesatu zait duzun konparaketa horrek estruktura ekonomikoa eta kapitalismoaren estruktura ekonomikoa eta maitasun harremanen artekoa, benetan oso arregigarria eta interesgarria egin zait eta zer pentsatua emango dit. Niri bada zerbait eleberrian, bigarren irakurraldian begietarra jauzi egin didana, eta lehen irakurraldian ez ninduen gehiegi horrela markatu edo, baina abaituak egiten dituen gogoeta batzuk daude, eta behar bada Martinek nagusiki abaituak beraien belaunaldikoek jasan zuten errepresioaz, errepresio esango nuke sentimentala, sexua barne, baina orokorragoa sentimentala ez. Esplikatzen du nola bere bizitzaren momentu gozoenetan ere beti gelditzen zaiola kulpabilitate arrasto bat zorionarekiko diote. Hori gehiago da moral bideokristagoa. Bai. Ezagutu dugu, gure belaunaldian ezagutu dugu. Eta horrek zera hori bigarren irakurtaldian nabarmenago egin zait, eta pentsatzen dut alde batetik gizonak oso ondo analizatuak daudela eleberrian, baina emakumeak Pilar eta Julia ere bikainak dira, nola marraztuak daude, eta baita ere, azken finean, beraien nora eza edo erakusten duela eleberriak. Gizonak bezain galduta ikusten ditut bizitzaren aurrean bi pertsonaia horiek. Hunkigarri egin zaizkit horregatik baita ere. Abaitua galduta dago, ez daki nora joan, ez daki zer egin, ez da gai sinesteko norbaitek maita dezakela bera, eta ikuste ditut Pilar eta Julia ere guztiz galduta eta blokeatuta kontatu dituzun arrazoiengatik eta behar bada ere gizarteak moldatu dituelako modu horretan, eta alde horretatik eleberria oso orekatua iruditu zait, nahiz eta eleberri faikoa izan da, oso orekatua iruditu zait, pertsonaia guztiei repaso sakon bat ematen die, eta erakusten du pertsonaia guztiak azken finean nahiko galduta daudela. Ez dakitela nora jo zer egin maitasunaren aurrean, oroar. Gara ikusten du. Eta da, kuadro simetrikoa egitearen zerbait egin kepa zartu izan, kepa personali. Hor, kuadro horretan, hori aldeatik, bai. Simetriko egitearen dagoen argi gehien. Bai. Eta beste galdera bat, Julia Kabizen badu, ez dut gogoratzen. Pilar dago Itisolo. Pilar Itisolo, Iñaki Abaitua, baina ezateko da... Juliak ez dauka, ez? Juliak ez dauka, zigoz. Martinek ez. Ez Martin, uste Martin dala abizen ez daukan bakarra. Juliaren ez dut gogoratzen, honetan darrati galdetzen. Kepak berak ere uste dut, non baiten? Kepa bai da Pedro Ruiz. Pedro Ruiz da Kepa, izatez. Ruiz egiten du fokua, buelta eman, nola Ruiz, ziur. Kepa ziur. Kepa ziur, bai esan ditut, nik zartiko nuke kuadro horretan, nire personai gizar, gero jazaztiko jendea eta askoa, eta pelikula. Gero, iruditzen zait, ez dut sartuko, alde batetik ez nolako denborarik, baina bestaldi iruditzen zait
badaudela pertsonaia batzuk eleberrian izaera esango nuke funtzionalagoa dutenak. Eta hori da kepa, adibidez niretzat, ez dauka benetako, nire ustez, protagonismo sakonik, nire ustez, izaera funtzionala du nagusiki, naiz eta, bueno, pixka bat marraztua dagoen, eta baina, eta gero, batez ere, oso funtzionalak egin zaizkit, eta funtzional hitzak zentzu txarra dauka, txarra. Ezin dira pertsonaia guztiak landu maila berean. Ez da kritika bat, da sinpleki konstatazio bat, eta badagoela hierarkia bat pertsonaien artean, baina oso funtzionalak iruditu zaizkit, eta alde horretatik ahula, beraien tratamentua binerabeak, hau da, Loiola eta Zigor. Iruditzen zait, benetan, Saizarritoriak nire ustez, ez duela interesa handirik nerabeekiko. Ez zaizkio gehien interesatzen nerabeak berez. Hau da, pertsonaia interesgarri potentzial gisa, ez dut uste interesatzen zaizkionik, ze hartu naiz beste eleberri batzuetan ere, nerabeak edo gaztetxoak hartzen direnean, nahiko kartoizkoak diruditela. Niri, agian gabezia osatzeko. Lili eta Bio. Bai, baina Lili eta Biok ere... Lili izan daiteke Loiola eta Zigorren beste... Bai. Zer nahi horik ere funtzioa izan dut. Esateko zen, eta uste dut berak izan zuela bide barrietan, eta horregatik Juliaren nabizetan ez dakit. Amaitu izan duzu ezen ez da, oso ongi Madame Marizemoa, personaia guztiak zenmoa, baina bereziki Martin, eta Martin Saizarritoria. Ni horretan, nik uste dut horretan oso respetuosoak eta kontuan dizibili behar dugula, zer normalian beti dago joera pentsatzeko pertsonaia guztiak direla soziaz edo alter ego edo eta uste dut alde batetik idazle guztiei eskaini behar zegin respetuagatik eta beste alde batetik idazle guztiok oinarri bat hartuta afisionatu egiten dugulako, ezin dugula egin identifikazio hori pertsonaia baten idazleari. Hau da, akabo, galduta geundek idazle guztiak izango, ikusiko bagenu pertsonaia bat espada, eta kasu batzutan egon da, ipintzen diozula protagonistari zure izen propioa. Idazle batzuek egin izan duten moduan. Xabier Mendiguren, Eire Rodríguez, hau da, zure izen propioa ipintzen badiozu protagonistari egin daitezke alako parekotasuna. Baina bestela, nik joko nuke errespetatzera izugarri identifikatzea protagonistak idazleekin. Bi kategoria diferente dira, idazleak dauka eskubide guztia bere kurrikulun afektibotik hartzeko eta aldi berean ere fantasia egiteko, asmatzeko, fikzioa egiteko. Askotan fikzioaren bidez errealitate gehiago egiten duzu, baina behintzat defenditu nahi nuke ez egitea identifikazioa protagonista eta idazlen artean. Bi kategoria diferente dira, eta protagonisti buruz nahi beste esan dezakegu. Nik idazleari buruz ez dakit, ez du bazkaldu ez dakit. Nire eritzia da, eritzi personala. Nire iritzen zait, abaitua Martin bezain Saizarritoria dela. Bi alderdi direla, eta behar bada Martin ardezakegula Saizarritoriaren, esango nuke, ni errealaren antzeko zerbait, antzeko diot, zerbait bezala, eta abaitua ni idealizatu bat edo. Eta bien arteko tentsio hori ikusten da eleberrian nire ustez. Eta abaituaren lanbidea bera ginekologoak nik daukat oso ironikotzat. Saizarritoriak bere obraz egiten duen komentario ironiko bat da. Bera, esan duzun moduan Laura, Saizarritoria errespetatzen da eta ezagutzen da emakumearen, psikologiaren ezagule fin gisa, eta pentsatzen dut
horregaitik aukeratu duela pertsonaia ginekologo bat egitea, horri barra egiteko, horren gaineko ironia bat egiteko, oso fina eta humorez gainezka dago eleberria, ez dugu esan, baina pentsatzen dut, Sarritoriaren obra guztiak bezala, baita gai tragikoenak tratatzen dituztenak bezala, Hamaika Pauso eta beste, bigarren garaikoak, bada ez lehen garaikoak modu berean, baina Hamaika Pausotik aurrera eta pentsatzen dut, gai tragikoetan ari denean ere, daukagun euskal novelagile komiko hoberena dela, finena. Nik asko barra egiten dut. Eta ibaitua ginekologoa izatea oso txiste hona da. Nik kostatzen zen eusko bizikote txistea da. Baina hori da honak, horrerak erakunezik